Tolosa Motor, eskualdeko Peugeot etxe ofiziala. Eta orain, baita Kia etxe ofiziala ere. Tolosa Motor. Asteburuan Tolosa Goxuaren 25. edizioa ospatu zen, eta aurtengoan ere sagar-tarta lehiaketa gauzatu zen. 27 parte hartzaileen tartak dastatzeko Elena Arzak, Eba Arginano eta Imanol Zubelzu sukaldariak izendatu zituzten epaimahaikide. Baina laguntza bat ere jaso zuten. Lehen aldiz, gozogile egun batez ekimena jarri zuten martxan, eta 3 gaztetxo ere gehitu zitezkien epaimahai horretan. Begira, sagar-tarta probatzen, dastatzen, kristonakoa. Dare, pila bat, aurten, ez dakit, 27 o 30 inguru neongo die. Eta umeekin batera hemen probatzen, ez dakit zer komentatu dizuten umeak? Oso interesante dago, zeren ikuspegia ezberdina dakau. Eta grazia ikasten nahi naiz, zeren ni igual dastatzeko beste gauz bat eskatzen dut, eta beraiek ezberdina. Kurioso. Bueno, postre honek ebaluatzeko irizpideak zeintzu dira? Begira, hasieran moztu baino lehen begiratzen deu itxura. Eta geho dastamena. Zeren bakazu sagarra kanpotik euki edo barrutik. Eta bueno, azkenen izan behar du dastamena. Goxok eoten badien, azukre nahiko ez gehiegi ez gutxigi, zagarran sapori aukitzia, nolako zagarrakin eginda daun. Gaur sagar-tartak probatzen. Zema tarta probatu dituzu edo dituzue probatzeko? 27. Eta onak daude? Bada tartaren bat bereziki gustatu zaizu? 13. Zer zeukan? Krema asko. Dastaketa burutu ondoren, 13 urteko Ximena Zeberiok eraman zuen garaikurra, eta 2. postua ere Tolosan geratu zen. Maritxu Astiasaranek eskuratu zuen. Lehenengo nire ifasitzen, eta gero ni pintxo zela hasi nintzen, eta azken ikasten pixkanaka. Lehenengo pasta kebrado aite deu, nire izpak iteula, gero konpota, eta berriz pasta kebratu bat. Eta gozua edo esain gozua edo goteko taktikaren babakazue? Sagarraren arabera. Sagarra gozoa balima da nik ez diot botatzen eta bestela, pixka gazia balima da, pixkat botatzen. Irabazitu, ez dakit, kontrola galdu dut. Ni nago partizipatzen 25 urte partizipatzen. Aurren horretik, eta ez dut behin galdu urte bat, lehen urten ez nagoan ondo, eta baina zen urtero partizipatzen. Sekretua produktu honak. Produktu honak egiten batzu, sagarra hona, behian masa quebradare mantekila honakin, gero krema pastelera ere, esne hona, arrautzeko honak, eta gizu. Egiten badezu, genero honakin tarta hona teatzen. Eta gero pazientzi pixkoa, zaindu zua, eta gizu. Tolosa Motor, eskualdeko Peugeot etxe ofiziala. Eta orain, baita Kia etxe ofiziala ere. Tolosa Motor.